Kaixo, Xabi! Aixo, atzaldeon. Zer muz? Oso ondo, udaraz disfrutatzen. Jo, lehenengo eta behin, pertsonak eta bihotz, aizukerik asko, elkarrizketa hau egiteko onartzea gatik. Zorgatik, eskerrak zuri imitazioaren gatik. Xabi Prieto, Errealeko jokalari oia. Baina nola zen futbol mundura edo nondik dato baloia bultzatzeko gogori edo. Esan ez dakit, baino txikitatik gustatu izan zait futbolean aritzea, baloiarekin jokatzea, eta pixkanaka zoaz poxotxoak ematen, eta konturatu gabe, egunen batean ja zaude hor Realeko kamisetakin jantzita, zure zaletuen aurrean, eta gustatzen zaizuna egiten ez, futbolean aritzen. Gogoratzen zea zuen lehenengo partida. Bai. Ez dut astutzen ez, egun hori. Oso urdurin egoen, Obiedon izan duzan, kopan, eta bai, buruan daukat, nola juntzan partidua, nola sentitzen nintzen, nire aitan, nire osaba eta nire anaia zeudenan zelaian ikusten, eta kriston ilusioa egin. Agian lehenengo izan zuege kokatzen egongo zinen, eta luzea egingo zitzaizun partida, Bai, egia esan, aurreneko mailan erritmoa eta dana askoz ere altuagoa da, eta bai, hasieran kosta egiten da, ez? Fisikoki partiduak irautea, baina pixkanaka bat ohitutzen juten da, baina partidu hura bai luzea egin zala, bai. Gogoratzen zea, irabazi zenun, edo galdu. Bai, irabazi genuen, bai. Bueno, azteko, nita bat, Bai. irabazi, eta... Primera, bai. Zer sentitzen du, batez ere, futbolari berri batak zu izan zinen bezala. Zelai bateak eta baloia ostukatzea inguruak egunaka edo milaka pertsona edukita publiko gisa. Aurreneko egunetan, aurreneko partidutan, egia esan urduritasuna sentitzen duzu. Bai, zeren ezakizu preste egongo zaren, ezakizu nivela emateko kapaz izango zaren, eta orduan erantzunkizun handia da. Baina baita ere, kriston gogoa, kriston ilusioa, urteak dira horrekin amets egiten, eta horri irizten zaizu momentua, horri irizten zaizu eguna, eta naiz eta urduri egon, saiatzen zea gauzak ondo egiten, disfrutatzen, eta momentuaz gozatzen. Badaukazuela zure futbolari urteetan eta errepideetan anekdota bat edo bereziago duzuela, zerretikak edago futboletaz egiten dira eta futbolan bidaiak egiten dira. Zer esan ez partidua ez ezek bidaia batean gauza asko pasatzen zukela eta badaukazuela anekdotaren bat. Bai, imaginatu, azken finean partidu asko jokatu ditugu, bidaia asko, ordu asko taldekidekin, danekin, fisioekin, medikuekin, entratzaiekin, eta noski hau dela anekdota pila bat. Lehengoan ez dakit zeinekin hitz egiten nuen, adibidez,
Bai, negon hitz egiten Imanol Agerritxeri buruz, eta burura etorri zitzaidan, azkenengo urte honetan, Europa Ligen, geundela Rusian, San Petersburgon, gindoa zen autobusean, eta berak tontakeri bat esan zuen autobusean, fisio batei buruz, ni beste bat, eta junginen bidai osoa, 20-30 minutu, biak negarri iten, farrez, eta ezin buelta manda, ez? Momentu oso polita bizi izan ditugu bidai horietan, ez bakarrik zelaian, baizik eta hoteletan, batzuk artetan, beste batzuk lasaiago, baina anekdota eta momentu oso polita bizi izan ditugu, bai. Eta zuek balogatzen dituzuenak. Gukua ikusle bezala ez ditugu balogatzen. Ez dugulako ikusten bizipen horiek, baina zuek bai. Horren galdekagaz, kopagat bai irabazi duzu, edo. Ez, zoritxarrez ez dugu koparik irabazi ez. Gertuen, duela ezagit, 5-6 urte errege kopako semifinaletara iritsi ginen, Bartzelonak bota zegun kalera, baina ez dugu aukera hori izan. Eta hauekin datuela ez duzu ematen joba. Lastima erretiratzea hula edo zuzea horietako hauano indeten eginez eta... Bai, noski askoz ere alaiago utziko nuen, kopa bat altxata ez, baina bagite realean jokatuta ez dala erresa, gutzako baitare bigarren mailatik aurreneko mailara liga hori irabaztea eta Realakin altxatzea kopa bat bezala izan duzala gutzako, eta pozik nagoen dako 15 urteekin, eta ustez ezin naizela kexatu ez. Azkar ikago dira 15 urte hauek. Bai, gehien bat, azkenengo urteak nahiko txukunak izan du dira, desente disfrutatu dut zelaian, eta hori gertatzen danean, denbora azkarrago pasatzen da, ez? Baina, bai, esan dezaket, 15 urte hauek nahiko azkar pasa dirala, eta horitzopen oso polita gorretze ditu ala. Ekean, zer esaten dizute, edo zizuten? Etxian? Jokalaria izan eta... Gauza gutxi egia esan. Bai, gurasoak beti... Bakite ez, nahiko itxia naizela, eta zaitela gustatzen futbolataz hitz egitea, eta arlo horretan asko errespetatu naute. Beti, saiatu dira konseillu onak ematen, eta guraso normal batzuk bezala ez. Bere semea zaintzen, saiatzen badana ondo jutia, eta gauza asko ez. Baina, beti hau egongo ziren, seguru nago. Pertsona itxia zagela esan duzu, eta kalean adibidez jendeak zerbait esango zizun eta zu nola ereak zionetzen duzu. Bai, kaletik danetik esati zute, baina, normalean jendea... Zoritxarretu denetik. Baina, ez, jendea normalean, igandean irabazi behar da, edo lenguan zer gertatu zen, galdu egin baldin badezu, zer gertatu zen lenguan, normalean jendeak animoak emate dizkizu, txikiak argaziak edo firmaren bat eskatzen dizue, baina, normalean jendea ondo portatua gurekin eta arazorik gabe.
txikiren bat ubiru zaizu. Semea labetaz aparte kaleko txikiren bat ubiru zaizu. Urbildu txikiak? Bai. Kaletik ez, igual futbol zalea dira, eta nahi dute bat zurekin argazki bat atera, edo sinaduraren bat, eta bai, gerturatzen dira txikiak. Bueno, sabe, mila, esker. Eskerrak zuri, Jeni. Eta hemen beti daukago horitu gabe, bilaleko diago guga ikusle musua handi bat. Noski baietz. Bama jente. Musu handi bat. Agur. Agur.